harrezkero egiten lehen abazen zen. Ikusi zutena ateratzen, hemen dago lehengo argazkia, hemen hildako bat horren azpian agertzen da, hemen enterramentu bada, ba, segurazko hildakoari gainean ipini zioten platera handi bat janarekin, eta gero pizza honetan garbituta gero agertzen da, Jan, Iban, holako zerbait oso ondo irakurtzen ez dena. Hor dago.